Kaixo, aurkeztu nahi dizuet Euskal Herriko Unibertsitateak sortu berri duen Polimedia Gela Campus Virtualean. Polimedia bideo pastilla txiki bat da, iraupen gutxikoa, zeinetan grabatu egiten dugu aldi berean iturri bietatik. Batetik irakasleak grabatu egiten dugu eta bestetik irakasleak erabiltzen dituen baliabide digital guztiak. Bideoak, transparentziak, aldi berean produktu oso bat sortzen. Oso modu erraz egiten da, oso bizkor egiten da, eta momentuan argitaratu daiteke interneten. Horiek dira bere ezaugarriak. Baliabide digitalak jolasten ari garenean, modu askotan egin dezakegu gauzak. Batetik, oso erraza da, jartzea plano bakar batian irakasleak erabiltzen dituen baliabide digitala, transparentzia batzuk, bideoren bat, eta ez pasaigu egoki iruditzen, aukera daukagu baita ere txertatzeko pantalla horretan irakaslea formato txiki batian, protagonismoa emoten baliabide digitalari, edo eta buelta ematen baliabide digitala, bideoren kasu alegia, modu txikiago jartzen, irakaslea plano nagusia hartzen duen neurrian. Aholku bezala, esan beharko dizuet, gauza edo ezaugarrietariko bat dala kroma efektua hemen gure estudioan. Gure laguntzaileak ari dira kroma efektua ipintzen eta kentzen diferentzia ikusi ahal izateko. Honi esker eta kroma efektua dala eta kontuz izan behar dugu jaskerekin. Hainbat kolore ez dira egoki, desitxuratu egiten bai dute irudia. Gorriz etortzea, berdez etortzea, ez da komenegarri. Txuriak ere arazo batzuk ematen ditu, eta tramadun soinekoak eta alkondareak eta bestelakoak ere arazo batzuk ematen dizkigute. Hasieran, grabatu aurretik, doikuntza txiki batzuk egiten ditugu. Doikuntza horietan mikroa jantzi, froga batzuk egin ajustatzeko bere maila ziurtatzeko ongi arazorik gabe entzun egiten dela, kolore aldetikan, bideoa bera, bi horiek ajustatuta gero prest gaude grabatzen hasteko gure Polimedia Gela. Irakaslea erdian kokatzen da, eta badauka bere eskumian monitore bat, zeinetan berak ikusi egiten du bere baliabide digitala lagundu egiten diola pixkat ritmoa jarraitzeko, badauka aurrez aurre bideo kamera bat, bideo kamerari hitz egin beharko dio irakasleak, eta badauka bere mando txikia, transparentziak eta baliabide digitalak kontrolatu ahal izateko. Baliabide digitalak erabiltzen dugunean, transparentziaren kasu alegia, kontutan hartu behar dugu hemen importantena dela alde grafikoa. Hemen transparentziak ez dira egiten irakurtzeko. Importantea da, transmititu egiten duena irudi baten bitartez. Modu horretan ez dugu aholkutzen mota honetako transparentzia jarri, zeinetan testua da gehien eta irakurri beharra dago. Berri izaten dugu, alde grafikoa dela hemen garrantzitsuena. Ezaugarririk importanteena zera da. Egin ahala prest gaude argitaratzeko Polimedia txiki hori, bideo pastilla txiki hori interneten. Lehenengo, EHUTB-en, gure sisteman, gure etxean, eta gero Euskal Herriko Unibertsitateak daukan YouTubeen kanale horretan. Polimediak ezpaitu gure kasuan ekoiztu beharrikan. Zuzenean egin eta zuzenean publikatu egin daiteke. Zertarako erabili daiteken Polimedia bideo txiki hauek? Hainbat zereginetarako. Irakasle bezala, irakasmaterialak sortzeko. Irakasmaterialak konzeptu txiki batzuk, jakin batzuk esplikatzeko, esanguratsuak, bideo pastillak esplikatuz konzeptua gure gela virtualetan erabili dezakegun, 0 mailako beste konozimentu batzuk lantzeko, MOOC ikastaroak sortzeko, irakasgaiak esplikatzeko, mila gauzetarako. Baina ez bakarrik irakasle bezala, ikertzaile bezala ere nik uste erabilgarria diala, modu honen bitartez, aukera daukagu gure ikerketa taldea aurkeztu ahal izateko, txertatzeko gero gure web orrialdean, egin ditugun azkenengo esfortzuak, lortu ditugun azkenengo emaitzen, berri emateko, eta baita ere instituzio mailatik ikusita,
hainbat zerbitzuetarako baliagarria izan daiteke, komunikazioa zabaldu, zerbitzu berriak aurkeztu, publikatzen ari diran liburuen berri emateko, beraz, 1000 aukera ditugun gure imaginazioak bakarrikan markatuko leuke muga kasu honetan. Informazio gehiago behar izan bezkero, lehenengo eta behin ikusten ari zareten webtoki honetan ikusiko bezute, eta bestela gure gana etortzen bazarete, atsegin handiz lagunduko dizuegu, martxan jartzen zuen espektatibak edo iniziatiba guztiak. Eskerrik asko.